Venga, joder. Kriston motibagoa da. Emaio. Buf, oso astuna da. Emaio. Bueno, hemen elkartu gara klaseko ordezkario zure jarrera hitz egiteko. Esan. Aurreko astean, etorri zinen horreko bezala eta konturatu gara pelikula batean bizi zarela. Uste dugu zure implikazioa gehiagizkoa dela. Ez dut uste. No te jode, eta azken azterketan ari ziren gertatu zena? Ze zalantza dakazu? Biriken zatiak nola desberdindu behar ditu? Aurrena margotu biriken lobuloak. Ez, horrela ez. Ez, handiago. Ez! Orduan nola egin behar dut? ¿No me escuchas? ¿Estás sordo o qué? Bai, gorra naiz. Potentzial handiko mutila da. A ver, gaur martxoa 8 eta ikusi nola etorri zara. Ez ez ezer, txarrik ikusten horrelako egunen baten nire implikazio maila altua izatea. Altua, aztu egin zaizu Adamakin gertatutakoaz. Nire ikaslik onena zea. Bai! 200 kilo altatzea guain. Venga! Ezin du gehiago! Mutil horrek motivazio pixka beharra zeukan. Ez diguzu beste aukerarik utzi eta ikasketa buruaren garaian izan behar dugu. Perfecto. Bai, komentazoztasun hori egisa. Ez. Bueno, ba, ikusiko, ez dakita berre, bai. Bueno, esan otzun hori ona izango zala, ez? Bueno, bai, izan leike hori. Hemen zure kafea. Ni esker. Zagatik. Aizu, kafea guzteko duzu? Noski. Irakasle guztiei gustatzen zaie kafea hartzea. Eta Aitor, hemen eskola berrixea, klasia eta ondo? Bai, txemon. Bueno, ondo, gaizki ez. Beste herri askotan egon naiz. Baina... Ez, ondo, guztua. Baina... Bai, baliteke guztua egotea. Bueno, bosteko aia ez, mesedez? Horrazkapen bat, Bilbon? Bai, noski, ontsa noa. Zarota txaketa? Hostia.